Adiskideak igandeon gaur txirita, aldudeko bailaran aurkitzen da historia eder baten kontatzeko, hau da, Euskal Serriarena. 1920 urtean, 150.000 buru baziren, orain dela 30 urte, 25 baizik ez ziren gelditzen. Gaur egun, 7.000 buru ditugu sabatua da, Pintxo Beltza Serria. Hemen bildutako lagunek parte hartu zuten handizki ospatu sormarkaren egunean, bestan. Gaur desmontaketa lanak egin eta bazkaritxoa badute. Asteburuan nolabait nota arai batez finitzeko eta markatzeko. Hori guztia aipagai egunko txikitan. Nola deitzen da, lur ere hori? Hau, anistoen kaskoa. Eta kanteroa zena. Dira berroi urte gelditia. Eta dira 10 urte hasitugu, piskat arbolen zartzen da. Zuk zeuk behin Parisen izan da, oartu zinen, bazela Euskal Serria arraza eta kasik galdua zela. Zer gaitik galdu ote zen eta zer gaitik beraz zuk berpiztu duzu bertzelagun haiekin batera noski? Bai, latron eta behatzean nik ikusi nuen lehen aldikotz Parisen, Salonian. Eta hor 25 serri gelditzen ziren eta piskat ziren zoo de park animalie eta horietan. Eta karritu luaik lehenbiziko eskualtxerriak unat, eta 10 urte zuten jendeak oitzen ziren, hori lehengo xerria, eta berzek zuten utxa. Hori gerla onduan, berzen Frantzia hasi, berzen jateko egin, bazen goxia eta berzen egin. Artako arraza behi horiik, arraza xuria, Larsuait, bai, konvenzionel arrazapitea heldu dira eta pizu berain egiteko eta denak hortara jokatu dira, zeren ez dugu atxiki kalitate, eskual txerrien kalitatea eta behar zenain amostila bete atxiki txerri bat eta 6 laitez hazi pizu bera difentzia izan dain presioan normal da. Gusten denean nun gauden, mendian, maldan, patiarek guztiaietan, eta zer hemengo lurrak ze mankorra den, zer ematen duen ikusita, erran daiteke, zinez, Pintxo Beltza, arraza hori, zinez, ongi doakiola hemengo lurrari. Izan bada denboran Jamond Bayon, deitu izena, eta gaur beti marxan dena, hemen egingo xerri lekia zen hau, zeren heldu ziren Dona Paule aldetik, mendira, gaztena, eskurra, aritz eta aritz eskurrera. Pamplona aldetik, bazterguzteak heldu ziren toki ontara, eta hartako zen hemen deitua kintoa, zeren bost zerritai bat joaiten zen Nafarroko erregeari. Orduan demoran zuten susik, baina xerrietan paratzen zuten beren bazkasaria, Uhaiko TV-a. Bikain, jadanik bat zen. Preziski, historia aipatzen baituzu, Pierre, entzun nahi nuke berriz ere Jean Weber, kazetari lagunak, errantzaukuna denboran, zen eta liburu bat iskiriatu berri baitzuen ordian, hain zutene Euskal Serriari buruz. Eta ikus entzun dezagun berriz ere ordian lagunari egin genion elkarrizketa. AFPko kazetari oiak Eskual Serriaren historiaren aztertzeko egiazko inkesta bat egin du. Azle eta urdaikinen lekukotasunen biltzeaz gain, artxiboetara tio du. Nun eta ez duen jakin hemen Donapaleun, Pintxo Beltzen kriterioak definitu zirela. C'est arrivé un lendemain de Noël, en 1921, dans une France qui se reconstruisait, un groupe inspiré, comprenant des agronomes, comprenant évidemment des agriculteurs éleveurs et comprenant aussi 2 vétérinaires, a décidé d'établir les standards de ce port basque. D'abord, il s'agit d'un port bicolore,
Pinot Noir du Pays Basque. Il y a des caractéristiques physiques de taille, longueur, hauteur à l'échine ou au garrot et hauteur de la croupe. On remarquera d'ailleurs que la croupe est plus élevée, ce qui lui donne un profil aérodynamique. La caractéristique aussi de son groin tronconique et surtout ses oreilles immenses qui les bouchent la vue. Jean Weberek aipatu dauku beraz pintxo beltzaren historia, liburu hontan dena biltzen da, historia, azleen historia, eta baita ere moko finantzako hainbat errezeta. Plazer dut orain eta zurekin izaitea, aspaldiko laguna, Michel Milesker gurekin juntaturik, kasik zure herrian, ez bankan, baina bai aldu den. Bai, mundukoak gira denak, eta biziki konteniz nire, ofizaitia. Eta beraz, Sormarka aipatu dugu, Sormarkaren desmartza buru belarri aritu zirezte hemen horren defendatzeko eta erdiesteko, erditzi duzie, lortu duzie, baina zer zen erronka, zertarako beraz Sormarka baten beharra? Lehen urtetan, dila 30 urte, 10 bat azle hasi ziren, Pierre Otiza, ene aita eta beste laborarien dena bat, agazaren eskuratzen berriz. 35 ziren xerama bakarrik, bizikinek ezen berriz partitzea, ordena egin dute lana, agazaren salbatzeko lana. Eta 2000 batetik goiti landu dugu hobeki gure txostena, araudiak finkatuz, kanpoan hasia, denborarekin, behar den denbora hartuz azteko, nahi dugu egun guzi jaten du belaga, kanpok belaga, eta hori biziki ona da xerriaren zat, eta egun guziz emaiten ditugu bihiak, lekuko bihiak, lekukoak, gure lugalde hontakoak, hola segitzen dugu hobeki kalitatea, eta finkatu ditugu araudiak kargamendua apalduz, albezen xerri guti atxikitzeko zinez biziki estatu honean gure kanpoak, eta xerriak untsa izaiteko. Eta 2000 batetik 2016 orai egin dugu mozkin bat, kintua mozkina, araudi xorrotxekeina, zinez kalitatezko mozkina ateratzeko gizan. Sormarka baten ukaitea gureteko fiertasuna handia da. Eta zein bat zarete, apopres, ideia baten izaiteko? Bai, badira 4 artisau, eta badira 20 etxe mozkin egile ere. Eta gainera, badira numaitelen sorzaileak 25 sorzaile, badira numaitan 50 gizentzaile. Hartako, jauna zapeza, mil esker gola eta kausitzen baigira, kasualitatez, kasik, baina plazer dut zuri galde egiteko, atzo bazen pesta bat, beraz urriaren 15ean, Sormarkarena, kintoarena, biziki importantea izan da, bailararentzat eta hemen ditugun lagunentzat. Besta derra izan da, animaleko jendea bile da. Guetzat, gure ibarraindako ospea handia da. Hara, eta jende haunitz bildu da, hemen iratzmeten eta biltzeko, hemen sirikumeak egoten baitira, askotan hori da? Bildu da azkar jendea, harritu da guai jaso, hemen eskualtxerria, eskualerri guzien edatie da, eta bada talde bat, itzen dira, etorri dira jendeak alde guzitaik, berak eta produktak eta berak, azleak berak, eta gero lagunak eta denetaik, eta erriko jendeak, gazteak, eta denak lotu dira, denen artean egin da lan hori, lan horlako lan baten egiteko behauzu talde azkar bat. Beraz, mil esker, oaintxe segitzen dugu gure ibilbidea herrian bertan aldu den, bertze lagun batzu lanean ari baitira Karraskan, hori guztia ordenan berriz emaiteko. Barkatuko diatzu, baina jakin nahi nukiz zeiten duzien horren beste jende lagunen artean, pesta biharamunean haunitz lan? Bai, sobera. Bai, dena garritzen dugu, behar dugu dena demuntatu da dena, eta hala.
Zenbat zirezte, apepres laneko, bai atzo eta egun. Egun, ogoi bat, edo hola, azleak, eta atzo egun eta behogei edo holako zait. Ba, gura egon beraz, ongi segi. Bai. Jende haunitz bildu zen hemen, pentsatzen dut pozgarria zela ziendako, horrein beste lan eginikan, baina zer zen beraz eta egun honen importantzia zen, eta azterketak izan dira, mintegiak izan dira, mainguruak. Helburua zen ezagutaraztea lehenik gure lugaldeari, zeren hemengo jendeak jastatzen badute ezagutzen kusten hola egina den, ere iduritzen zau horiek direla gure irudiaren ekartzale oberenak. Hemengo jendeak erosten badu, began nahi du nunbait irabazia dugula. Hori zen helburia lehena, gero ezagutarazi aurrek eta aurrek ere txipitik jakin ezaten badela mozkin bat kintua eta agaza eskualtxegia eta hori ondarea dela gure eskualdearen dako. Eta gero egin dugu erakusketa bat eta bazen foto errepertai bat azle bakotxaren zat. Bazen argazki bat bakotxarena eta erakusteko elkartearen eta sormarkaren helburia dela humanoa, jendeak direla gibelean. Ara, uste dut, 5.000 horiek partitzean, gure helburua zen, hobegi ezagutzea kintua, zenako nunbait akto politiko azkar baten sormarkaten erosten. Eta orain joanen gira itsasurat nun eta laborari batek honen autua egin du hots euskal segiarena. Kalitatea da haragien gustua. Haragien gustua jiten da agazengatik, zenta agaza hori da agaza gizen bat. Eta gizena nahi du baduela du persille, gaiten dela frantsesez. Ordean haragi goxo eta gustuarekin eta adina. Haragi on bat egiteko aberea behar du adina ukanera ordean guk hiltzen ditugu urte bat ertietan, guti goera bera. 89an itsasun plantatu zen Christian Ager, Aranea txaldeko bederatzi hektarretan. Kintua urdazpiko markarekin eta serriki idoki desmartxan lanean, diarduten 10 etxalde eraldatzailetariko bat da. Baina bere idortegi propio daukan bakarra. Bere gizena, sustu bere gizena, badu fruitu gustu bat pixkat sukratuia eta ere, urra usain famatu hori. Biziki zaila da, nahi baduzu, emaitea hitzak usain bati. Hori arnoan lortzen dute, aspalditik egin dute lan hori. Guk xingarran bat dutugu lan hainitz egiteko, ez bakarrik urra usaina atxamaiteko. Kolorea, gure xingarra gorri iluna da, zenta xerriak aztu ditugu urte bat erdi, eta bere bizimodua ere eta janaria, hortan bada desbeneritasun bat. Genetikoki, eralatutako organismorik gabe, hazten dira kintua deitu xerriak. Kalitatea segurtatzeko. Segitzen dugu beraz gure aldudeko ibarruntan ibilaldia. Hemen gaude beraz belaunen, Jean-Marie Milesker guri belaungo ateak idekirik. Jakin nahi nuke zer den belaun zen eta hor ikusten dira mendiak, tontorrak, eta zinez hautatu dizien izenak zerbait adiazten du. Gogoetan ginelai belaunen egiteko, baginen baleako laborariek, eta baginin laborari bat, eta badu laborari bat, mugaz bestalderdikoa. Eta amaior aldekoa.
Eta gure gileko mendi horrek, lepo horrek belaun izena du. Eta bien arteko, bi mugen arteko eta lotura ite maitzen, ordein giren, zendakoaz, belaun ezagri izen gisa. Eta gero beste gauza bate, da proiektu abiatu ginilaik, baginakin ez ginela baitezpada guretako haiko, baina menturaz ondoko belaun aldiendako. Ordean pixka lotura iten zin horrekine, eta ordean eta belauna izendatu ginuen. Lan-tresna kolektibo bat, zinez ibilbide desmartxa kolektiboek markatzen dute Ibarra eta Bailara. Bat egina izan duzie? Kolektiboa pixkat beti gure buru gilean ziren gauzendako, baleandako lan-tresna bat nahi beginuen izan dadin. Bistan da, laborariendako, etxeko ezpen gisa abiatu nahi duten laborariendako, araudietan, Europako araudiak eta respetatzen dituenak. Ordean, gaur merkatura joaiten algira hemen transformatoik eta ekoizpenekin, guztian, araudiak behar den bezalakoak. Eta zinez idekia da baleako laborari, beste laborari ere, baina lehentasuna atxikiz baleako laborariendako. Eta zein bat zirezte? Gaurko egunean kide gisa zazpegira, nahi bada kide gisa, sosa zagia dutenako. Baina pixka goiti behiti, hemen pasten ditugu beste berroi tamar bat laborarin eta produktuak, eta beirek saltzen duzte, beren eta produktuak behitira. Zuak zaitugu beraz laboraria, segi azlea, eta hemen eralatzen duzu, transformatzen duzu, produzitzen duzuna. Zer gaitik egin duzu autu hori? Autu hori egin dut bi arrazoenengatik. Lehena astetik eta bururaino ere maiteko etxean egiten duguna. Gana edu laborariaren lana bururaino ere maiteko plazer hori badela. Eta bigarren arrazoina da ekonomikoa. Hobeki ateratzen girela hola, bakotxak eginez lan hori. Eta funtsean hortako helburu horrekin sortu ginen belaun dila 7 urte orai. Eta salmenta nola egiten duzie, beraz, merkatiak egiten duzie, hemengo zera denda bat duzie, zia horrek dena eramaten duzie, beraz. Hori da, astetik buru guauk ere maiten du, eta prezeski hor ere badu antaila, da bezeroa edo kliantarekin zuzenean girela hemanetan, eta beraz, haiek galderak pausatzen aldauzkigute, eta badituzte, frango, nolako zinatzen dugun, zertan den etxaldea, sasoinez sasoin, eta guk ere galdeiten aldeu eman dezaun. Gustatu zaizu, hor hageman txusen hori, eta hori horrek alimaleko aberastasuna kartzen du. Pasionea partikatzen duzie, beraz. Hori da, eta ni astapenean beldur nintzen, salmenta horrendako, Espainiz baitez bada saltzale aharo horitek naski, eta emeki konfientzan sartuz jendekin, eta jendeak ezagutuz, oartzen zira, berastasun hori badela, eta bi hauze dira, bada bat xingarrena eta berzea arai freskoaina. Eta biztanda babesa sortzen dila, eta ere nunbait ezagutza bat, ezagunpena, eina izan den lanain itzulian, zeren eta badira arau zorrotzak, ez direnak beti erresak errespetatzeko, baina Eskual Txerriaen elkartean laborari guziak ados ginen bide hortarik joaiteko, eta elkartasun horrekin zinez aitzinatzen da fite. Mil esker, sole badakit, hainiz lana duziela, noski, denok, eta zu hor bereziki ere bai, txaldean, hemen, lanean, ordean libratuko zaitugu. Mil esker gurekin izanik.
eskoal honetaz duzu, edanik potiokiena baina normala da, hemen kasu egin behar da, errespetatuz. Uste du gazetari naizela, Xingar edo Urtazpikoaren katedralutan Pierre nuntzitut. Nizugun. Bai, hemen beraz sukatzen dira Xingarrak, eta zeinbat denbora beraz. Bai, hemen Xingarrak sukatzen dira, hemen sartzen dira 7 hilabetetan, Xingarra gazitia da, gero atxikitzen du 3 hilabetez otzean, 2-3 gradotan, eta gero 4 hilabetez atxikitzen dugu 12 gradotan. Eta hemen Xingarra unat arribatzen delaik, pasten dako urina, sukadain kanpoan eta barnean berdin. Hemen Xingarrak egin dira hilabetea kiloko. 12 kilokoa urtea egonen da, 10 kilokoa egin da 10 hilabete. Eta aipatzen da ere, aizegoak, zerak. Jotzen duela? Hemen ez da motorik, duen gauza bakarra lehioak. Lehioak idiki, etxi, eta hau egin ezkeoz 2000 tikunat hartzen du hidrometria, baleako hidrometria gauta egun, enregistratzen du informatikan, eta hemen txikitzen dugu jutronoita 16 grad humidade. Xingarra sukatzen alda berua egin, hotza egin, temperaturak igual du. Zer important dena, zera humidadea, ura txikitzea. Eskolegian badugu makila. Eta probatzeko, entxatuniz makila egin, badut lagun on bat makila egiten ari dena. Biziki famatua den Bergarra jauna. Egin dut, biziki zonda polita, edera ez da polita, edera da. Eta honekin egiten dut, biziki ustatzen, zeren egiten du gauza bera honek. Xingarra nahi badu ikusi zertan den, hemen behar da ongi, hori zeren, beti behala tapatu, baina, ez dakit hori nola pasa azten alde. Telebistan zori gaitzen, hau da, guk dugun... Hain da edera. Seintzen da, zukratu sain zera. Eta hor, unek Xingar hau, ono zortzila bete, doidoiatu, baina hasten dela Xingar bat, hola zoitzen, hori hartukotu bere zerak, zeren hemen aideaikin eginen da, zoituko, xukatuko. Arzen aldo numero hori, zeren Xingar bakarrek, denek baute beren piez identite hartzen den bezala. Hor bauzu numeroa, hori gina da, xerriain beharri numerotik, denak Xingar guziak identifikatia dira banazka. Kintoa, dena marrizkia, karkasa guzia markatua da. Trazabilitatea, erabatekoa. Azken galeratxoa, Pierre Bainan, hau da, munduan gaindi ibiltzen zira. Ameriketan, Japonian, Hong Kong aipatu baituzu ere, zinez eskualeriko Nafar aldeko bailara hori badoa mundurat, eta badutu zaila dela merkatu haien eta haietan sartzeko. Merkatu hori berda izan, behian, oai plaza egiten du, dila mendeak, hemengo aurrak joiten ziren, amiketa joiten ziren, eta gaur hemengo puskekin lehen lana egitea joiten ziren, eta gaur hemengo lana ere maiten dugu ahat, eta hori gauza edera da. Eta joan den hastean okandu biziki bisita goxoa eta plaza egin dautana, zeren hemen ene otio amatxin anaia, AUE, egon da berroita 13 urte arxebek AUE. Eta ukantut hango saltzale batzu, gure puskak nahi zutenak, nintinak zautzen, ez tekin hola arribatu dira alduet, betire alduet, eta errandet partitzean, arribatzen magira elgarrikin lantzea, gure denetako plazaja handia izan da, ene otio abezpikai pentsatuz. Mundia gauza txikia da, guzti mundia. Kintoa Sormarkaren bestaren biharamunean grabatu genuen txirita hau. Handik aste baten burian, Jean-Michel Dendarieta zanpez joaiten zitzaigun huts handi bat utziz. Eran gabe doa, dedikatzen jogula egunko saioa eskeronez.
Jean-Michel Dendalieta, qui avait participé à ce Chirita, est décédé une semaine après cet enregistrement. Nous lui dédions ce Chirita en remerciement. A très vite les amis, Isanucha, portez-vous joliment. Adieu.